Egunon, ba, hemen etorri gara gaur Bilboko alondegira, Bilbon lehenengoz egindan berbagunera, Ulibarri Euskaltegiak antolatu du, eta ba, Euskal Herria Bilduko taldekide batzuk etorri gara, hemen parte hartzera, eta berton batez ere aurkitu ditugu Euskara ikasten dabizenak, eta gero bueno, beste politikari batzukin ere egokitu gara ormaietan, jente piloa egonda, eta aukera polita izan da ba, Euskaldun barri batzuk ezagutzeko, eta pixkat zertan dabiltzan ikusteko. Azken finean berbalagun moduko bat egin dugu, baina taldeetan eta laburtxoa. Ba, azken baten gure programan ere agertzen da arlo hau, helduen euskalduntza alfabetatzea, eta bueno, programan jartzen dugu ba, arlo hau esendatu egingo dugula, bertoko eragileen arteko osagarritasuna bermatuko dugula, eta doako bidean jarriko dugula, helduen euskalduntza alfabetatzea. Azken baten, edozein herritarrek izan dezan euskaraz ikasteko aukera.